Gabon deizuela guztioi, laborariak biziki haserre ikusi ditugu Ipar Euskal Herrian eta Europa aldean gero eta mobilizazio gehiago. Esamesek diote baina ezkerrak indarrak galdu duela lehen sektorean eta eskuina ari omen da goraka. Horri ere jarraipen emango diogu eta beste behin ere gizalegeari lotuta ez dauden jarrerak, Israel aldetik ikusi besterik ez, Gazara sartu ezin da dauden giza laguntzaz betetako kamioiak nola oztopatzen dituzten israeldarrek. Tira, edo nola ere, halako gauzak ikusita bestelakoa ere ekarriko dizuegu, behaldea izan ere, Palestinako selekzioak partida irabazi du, zerbait irabaztea lortu dute egunotan Palestinarrek, Hego Afrikarekin batera, jokatzen ari diren Europako partida garrantzitsu horrekin batera, Katarren ere Hong Kong garaitu dutelako. Izue, horrean nabarmentzekoa gainera Euskaldun bat jokalari dugula, bizkaitar bat, Palestinako selekzioa. Teams who trail the United Arab Emirates and Iran in Group C. Ez dira ez kontu harinak eta Ipar Euskal Herriko irudi hauek Europa aldean lehen sektoreak bizi duen egoera larriaren erakusleio ditugu eta ikusi duzue Euskal Hirigunearen biribilgune nagusia eten dela gaur goizean eta horrek ere oztopoak eragin dituela, baina borrokak luzerako joko omen du, nekazariak, laborariak haserre dira biziki eta horrek datozen egunotan ere eraginik izango du. Atarikoan aipatu dizuegu edonola ere, Frantziako Errepublikako gobernuak hainbat negoziak eta egin dituela azken egunotan, baina amaitzarik ez momentuz ikusteke beraz erregaiari dagokionean, merkatu libreko edo tasari gabeko ekoizpenei dagokionean eta aurrera begira, bizi eramangarria, lanbide eramangarria izan dadin, zer nolako neurriak lortuko dituzten, Europa aldetik datorren mobilizazio zabala den honek, izugarrizko eragina duelako honezkero Ipar Euskal Herrian. Tira, honi helduko diogu, horri buruz ere aipamena egin dizuegu, datozen egunotan ere jairrapena egingo diogu, baina tira. Eta gaur aktualitateak ekarritako hainbeste kontu ditugunez, hasiko gara zatika-zatika izan ere, gaur urtegun bat ere badugu. Badakizue, naizek artefaktua abian jarria duela, gertakari historikoak, egungoak, tartean geratu direnak, horiek nolabait gogoratu eta gaur egungo egoera zen etorkizuna ere behar bezala edo eta osoki irakurri alizateko. Guk ere artefaktu propio ere atera dugu gaurkoan, izan ere gaur urtarrilaren 24 Kabakax auziaren egunarekin lotutako hitzordu baten eguna izan zen, baina ez Kabakaxen heriotzarekin zerikusi zena izan zuten, ordezkari publiko zen polizia ordezkariena, baizik eta horren berri eman zuten kazetari eta egunkari batena. Salgan de las furgonetas y desplieguense en la RIC. A ver, les repito las órdenes para que queden bien claras. Se lo acabo de comunicar al suboficial de grupo que está trabajando. Entran al callejón con todo lo que tenemos, entran a la RICO, controlan la situación y los que haya que puedan ser posibles agresores se les controla o se les echa y se toma toda la posición. Suave. A ver, Ugarteco, manda un alfa aquí, hay una persona herida. Es un ciudadano, sí, no sé si un pelotazo se ha desmayado, no sé. Vale, se habrá desmayado. Ugartekok beharko zuken akusatuen eserlekuan eseri, baina gaur hala izan beharrean, Kabakax familiaren abokatua eta Gara egunkariko zuzendaria ikusi ditugu, bertan eserita Iñaki Iriondo kazetariarekin batera. Bueno, gaurko egunetik epaiketa zarago doan zerbait hiru gogoeta planteatu nahi ditugu egunkari bezala. Lehenengoa zerikusia dauka prentsa askatasuna eta adierazpen askatasunarekin. Gaur hemen jokoan zegoena hori zelako eta zelako bakarrik gurea.
gure egunkariarena eta guk kazetariona. Baizik eta zerbait askor zorokorragoa. Badago jendea ez duena nahi guk informazioa ematea, eta hori gaur hemen ikusi ahal izan da. Eta herri honek arazo bat dauka, baldin eta ez baldin bada kapaz bermatzeko adierazpen askatasuna eta prentsa askatasuna egongo direla. Bigarrenik, uste dugu Gasteizko gobernuak arazo bat daukala poliziarekin. Polizia honen barruan kultura arazo bat dago, eta gaur hemen hori ere ikusi ahal izan da. Uste dugu Eusko Jaurlaritza kontzientea dela horretaz, baina horretan zerbait egin behar du. Ez da posible polizia baten borondate eta interesengatik komunikabideen eskubideak eta gure jendarteak daukan jakiteko eskubide hori bertan bera geratzea. Eta hirugarrenik zer ikusia dauka Cabacas auzia eta Cabacas familiarekin. Familia horri herri honek zor die egia, eta guk horren alde lan egin dugu. Zor die justizia eta zor die ere errekonozimendua. Eta uste dugu benetan hori lortu egin behar degula herri bezala. Konpromiso hori hartu beharko genukela eta gaur ere mezu hori zabaldu nahi. Beraien helburuan baliz bezala, istripu bat zela esatea. Te habrá desmayado. Gezurrak hartu zituzten astiro, beraien helburuan baliz bezala, aztea eta isiltzea. Hilzuten inigo Cabacas hilzuten. Ezen hil egin zuten eta horren berri emateagatik akusatuen eserlekuan Gara Egunkaria bera zuzendaria eta Iñaki Iriondo kazetariare bertan, eta gaur geuran dugu gainera Iñaki Iriondo bera. Gabon, hasteko eta behin, aizu denbora tarte bat pasada, baina gauza batzuk nola ez diren aldatzen ere ikusteko parada dugu. Cabacas auziko irudi hauek, artefaktuaren bidez gaur ikusi ditugun hauek, zer pentsamendu ekartzen dizute? Gabon, nik uste ezaguratzua dela Cabacas auziko lehengo epaiketa gurea izatea. Ugarteko behin bakarrik eseri da horregatik behintzat epaimai baten aurrean, eta ezen izan akusatu bezala, baizik eta akusazio bezala. Ni alboan geukaun eta antzegoen bera eskatzen berari egindako min psikologikoagatik ero, ez dakit, uste zeidela 200 eta 5.000 edo 200 eta 50.000 euro eskatzen zigun. Gogoratu orduan gu seguritate soziala zonek guri sartutako seguritate zorraren eginen zorrarea hori ordaintzen ari ginela. Gure egoera ekonomikoa oso txarra zen, eta holako batean gure kontra egingo bat zuen, kristona izango zen, ez? Pertsonalki lasai gendun, oso argia zen guk egia baino ez genuela agertu, bai grabazioen aldetik, bai Ugartekoren identitatea emateako orduan, dana boletinetan zegoen, ero grabatuta zegoen, hor ez deukan da arazoik. Baina bai, esaguratzua da epaiketa lehenengo epaiketa gure izatea. Deigarria gainera, Gara Egunkariare akusatuen eserlekuan ezartzeko helburu edo obsesio bat izateare, prozedura guztiak eta Cabacas auzian gertatutako guztia ikusita, hori ere oso esanguratsu izan zen zentzu horretan, ezta? Bai, alde batetik esaurantzua da politikoki, ez zegoen inor segurtasun departamentuan edo esateko hortik eskoan. Egia da, eurak ez zeukatela, salaketa horretan ez zen, baina nik ez dakit Ugarteko elkartu zen eralako abogatu batekin, ez dakit nik Amerikako pelikula asko ikusitakoa eroze, ez zeukan bat. Ez zeukan inolako zentzurik epaiketa guztia, baina bez eta inolako zentzurik izan, zuk hilabete batzuk eman behar dituzu, epaiketa prestatzen, egin duzu lan guztia justifikatzen,
Duan, bueno, horta, gaizki pasatzen da. Ez da erreza egoera hori. Eta zer ikusi izan dezake, gai honekin azken galdera duzu hau, zer ikusi izan dezake ertzaintzak izan duen olako, ezakit, arrokeria garapen bat edo, ugarteko egin zituen gauza hauek, akaso gaur egun ezagutu ditugun ertzaintzaren barneko gatazka, ezakit, aireratu diren kontu ezberdinak akaso, ezakit izan dezakete, honekin ere zer ikusirik? Igual, baina gauza kontuan izan behar dugu, eta okerragoa da oraindik ere, Ugarteko da, uste dut, hirugarren promoziokoa ero, ja jubilatuta egotekoa. Eta gaur egun ikusten ditugunak dira askoz gazteagoak. Eta halako kontinuitate lerro bat izatea ertzaintzan eta arraukeriari horretan ere, kezkagarria da denontzat. Norbaitek ero eskatzen duenean beste modelo polizial bat, beti agertzen da ez, erkoreka esan ezein da, Kubakoa, Venezuelakoa ez, modelo demokratiko bat. Europan ikusten diren beste modelo antzekoa. Edo nolare, Iñaki Iriondo, gaur ez duzu usteko libratuko zarenik, izan ere zerbait argi geratu bazegu aste honetan da, Pradalesen ez urtegun hori, ez dakigu oso ondo Urkulluk zer esan nahi izan duen tira, aurretik bideo ikusi nahi dugu berriz ere ze, garrantzitsu iruditzen zegu zenolako doinua, zenolako gorputz jarrera jartzen dion, oraindik ere Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakari den horrek. Tangoikoaren aurrean apalik, Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutaz, Gernikako zuaizpian, nere agindu ondo betetzia zindagit. Jangoikoaren aurrean apalik, Eusko lur gainean zutunik. Herri ordezkarien aintzinean, nire kargua ondo betetzea zindagit. Jabetu egiten naiz Eusko Jaurlaritzaren lehendakari karguaz. Herri ordezkari zareten zuen aurrean, nire agintea zintzo beteko dudala zindagit. 21 de abril, que es el cumpleaños de alguien. Es el cumpleaños de alguien, el 21 de abril. Será, ¿no? Sí, será. Aurrekaririk gabekoa izan da, Urkulluren agerraldi horretan, ez dakigu ez genikin oso ongi Urdaibairi buruz hitz egiteko, Etxanobe Anderearekin, Bizkaiko buruzagiarekin, ez dakit Euskal Herria Bilduri egurra pixka bat ere eman mere bai, hezkuntza legea ez barkatu eta transizio ekologikorako legea bai, tira oso gauza berezia eta gainera galdera edo itaun bat airera botata, eta hortik gutxira gainera, Iñaki Iriondo, gaur geurean dugun superkazetariak alaxe zioen, noren urteguna, Imanol Pradalesena, hau nola ulertu behar da? Hau, egia esan da, nahiko ezoikoa, bizarroa, inkluso, zein da honekin egin genezaken lehen analisi bat? Bueno, beraz zeukan prentsaurreko bat, berak egin zuen bilera bat Bizkaiko nagusiarekin, Elisabet eta nik uste dut nahi zuena bere mezu, egun hortako mezua zen Urdaibaiko gurpilkoa, ez? Eta, bueno, gero zabaltzen da, bueno, galderak egiten dituzte kazetariek, eta, bueno, mai gainean gauza zeuden egun horretan. Alde batetik, men legean lortutako akordioa EH Bildu eta PS eta Podemosekin, hortaz galdetu zuten, eta gaur egun lehendakaria publikoki agertzen den bakoitzean eta prentsaurreko bat ematen duen bakoitzean, galdera bada noiz izango diren hauteskundeak. Egun hori, apirilaren 21 hori, nahiko finkatuta dago gaur egun, badirudi hori izan detekela, eta horretaz galdetu zioten. Eta bere erantzuna, normalean, lehendakaria ez ditu alako promak egiten, baina, bere erantzuna izan zen, eta norbaiten urte betetzea da, nik ez nion garrantzi handiagorik eman horretaz, baina, beste egunean, komentatu zidaten ero,
pertsona baten urtebetetzea gintzat bazela, eta pertsona hori ezaugarria ez eta da Imanol Pradales. Zergatik esan zuen hau Urkullu? Ez dakit. Baina badakigu, pentsa dezakigu Urkulluk badakiela egun horretan, egun hori Imanol Pradalesen urtebetetzea dela, eta hori badaki nik ez dut uste berak alderdiko buruzagi guztien urtebetetzea jakingo duen, baina segurazki apiriak bata hori mai gainean egonda, eta norbaitek esan dio justo Imanol Pradalesen urtebetetzea da. Gero, zer egingo duen, berak bat jarritak. Jakimina ere eragiten du, horrek esan nahi du alderdiaren baitan, honezkero data hori akaso, nahiko sendoa dela eta horren aritik urteguna. Ez dago besterik. Egiten dituztu, orain otsailean, legeak onartu behar dira, 4 lege onartu behar dira, legebiltzarrean. Gero, 54 egun eman behar dituzu hauteskundeak egiteko. Aste santuan egiten dituzu, apirilak 21 28an. 28an, Arabatarrok San Prudentzio daukagu, eta gainera astelena gero jai. Claro, astelena jai, astea azkenean maiatzak lehena, hor puente bat, ez da egun ona, geratzen da, apirilaren 21, maiatzean egitea, baina kontuan izan behar da, ekainaren 9an, Europako hauteskundeak daude. Egun horretan izan behar da, ekainaren 9an. Egun honetan, Iñaki, zu kasi Gasteizko legebiltzarrean bizi zarela, naiz eta arabarpetua izan, baina petoenen artean zaudela, horren jakitun gara, ze demonio gertatu ote da, ez ote da, ez dakit, Urkullu haserre puntuarekin ikusten dugula, hori aipatzen du jendeak, hori horrela da, edo benetan ari da luzatzen legein bat onartzeke daudelako eta benetan legegintzaldia bukatu behar dutelako? Nik uste dut legegintzaldia bukatu behar dutela, ze 4 lege dute ateratzeko, eta gainera ateratuko dituzte 3 EH Bilduren gainarekin, edo laguntzarekin, elkarrekin, eurentzat garrantzitsua da. Orduan, bai, esan. Esan, bukatu Iñaki. Ez. Eurentzat garrantzitsua da, ze, horrek kontuan izan behar da, joan zan lehitzaldian 8 edo 9 lege onartu zituzten bakarrik. Orain ja, 24, ez dakit zenbat diren, ez? Hori garrantzitsua da. Eta nik uste du, hori nahi duela hor mai gainean utzi Urkulluk, eta ez da Urkullu bakarrik, da Urkullu, Arantxa Tapia, Josu Erkoreka, Pedro Azpiazu, guzti horiek gobernu utziko dute, eta, euren, markatxo hori utziko dute. Galdera gehiago etortze zaizkit, baina hori beste baterako utzi beharko dugu. Tarte honek ez digulako nahikoarik eskantzen, baina bukatze aldera. Iñaki, porra, kinielak, dataren aipatu dugu, ezta? Akaso premiazkoa dela, oraindik ere tarte bat behar duela gobernu honek bere azken erabaki horiek lege bilakatzeko. Edo nola ere, mai gainean bada, aro aldaketa bat egongo ote da, jeltzaleki historikoki izan duten gobernu botere hori, aldatzekotan egongo ote da, Gasteizko legebiltzar horretan, oreka aldatuko ote da, izango ote da jeltzale ez den lehendakaria, ez dugu esango sozialistak ere izan zuten eurena, Patxi López atzean utzita, baina, tira, izango ote da aldaketa hori, aukera errealik bada horretarako? Zaila da. Zaila da aldaketa hori egotea gaur dugun kultura politikoarekin. Hau da, nik uste dut, EAJak irabaziko ditula hauteskunde autonomikoa, nik uste dut nahiko indarro. Baina, bai, asko galduko duela, eta bai, EH Bildu asko igoko dela baita. Hor, parean gera getiazke, baina, nik uste dut. Baina, hala ez balitz ere, ez eta EH Bilduk irabazten badu, inkargi daukat, PSE, PNV-en alde egingo duela, eta gertatuko dela, Gipuzkoan gertatu zen.
hemendik 4 urtetara zer gerta daiteke? Ez dakit, baina nik uste dut aldaketa hori oraindik zaila dela. Ze, gaur esan du adibidez Peio Txandianok, ez? Bueno, kultura aldatu behar da, eta beste modu batean ikusi behar dira gauzak, baina nik uste dut gaur egun ez EAJ eta ez PSE ez daudela aldaketa horren alde. Honi buruz, gehiagotan galdetuko dizugu, bagoaz Iñaki denbora gainera etorri zegula, ez dizu galdetu, Nafarrei gezurti deitu dietela, ze denbonio gertatzen da honakinekin, tira, ezagite, kapituluka, ziklo ezberdinak osatu daitezke gai honekin, nola da posible? Ze esplikazio honek? Nik uste dut Asensio arazo handi bat du. Esan du gaur, hainbat gauza esan ditu, ez dira errazak frogatzen, baina gauza bat argi dago. Gipuzkoak lixibiatu likidoak bidali zituen Nafarrora eta ezin du hori. Eura lodos deitzen dena bidali behar du, horiek solidoak dira, hor zerbait badago eta egunen baten ikusiko da. Jakimin horrekin utziko gaituzu, Iñaki. Horrek esan nahi du beste baten ere itzuli beharko duzula, Ez da mehatxu bat, gonbite bat da, baina bakizu gauza hauek nola izaten diren. Hemen egon bat. Mila esker, Iñaki Iriondo, gabon pasa eta beste bat eskerrik asko. ¿Supondrá un adelanto de elecciones? Hauteskundeak aurreratuko lehendakari? Ez daukat hori buruan. Ez pentsa nire egunerokotasunari eutsi nahi diot eta oraindik badaukagu asko egiteke, eta ez daukat ez da hauteskundeak noiz izan daitezkenaren datarik hartua. Gusten duzuen, gizalegerik gabeko jendartea bilakatu duela, hori argi geratu da, Israel bera, naiz eta aurkariak izan, zenolako gauzak ikusten ari garen, milaka hildako, aurrak asko eta asko, eta giza laguntza ozopatuaz gainera. Dira, nahiko egoera bitxia gertatzen ari da mundu mailan, Gazan genozidio izugarria, Palestinako populazioen aurkako genozidio oroar, Israel gauzatzen ari dena, apartheidaren lekuko izan den Hego Afrikak, izugarrizko erakustaldi epaitegietan Europan, eta bien bitartean Katarren berriz, Palestinako selekzioak garaipena tira palestinarrek euren bidea egin nahi dutenaren beste erakusgarri bat izan da, eta izue gainera, bizkaitar bat, euskaldun bat, Leioako bat da bertako protagonista gainera. Hong Kong, China face Palestine in the Abdullah bin Khalifa Stadium in Doha, with both sides looking for a first ever Asian Cup win, a win which could also open the door to a first ever knockout round appearance. It's all to play for the teams who trail the United Arab Emirates and Iran in Group C. Eta besteak beste poza eta elkartasun mezuak ere bai, gu ere bai Euskal Selekzioaren aldeko mugimenduak ere, mezua sare sozialetan zabaldu duena, eta gainera Yasser Hamed jokalariaren izena ere lehen lerrora etorri dena, Leioako jokalaria ari baita Palestinako selekzioarekin batera. Hong Kong's head coach Jorn Anderson has opted to bring in goalkeeper Tsai Ka-wing, who makes his first. ¡Vamos, vamos, vamos, vamos! ¡Ahí! ¡Me gusta estando! ¡Me gusta! Eta ikusten duzu, denetik dugu gaurkoan Extreme Trail hauek badakizu oso modan daudela, baina etzen ekiten ez da, eskaban egingo dena, laster, Espainiako armadak antolatutakoa dela batira. Nafarroako atleta ugarik eskatu dute, mesedez ez dadila egin, eta besteak beste Nafarroako federazioak babesik eman ez diezaiola. Izue, denetik ikustekoak, maniobrak bakarrik ez, lasterketare antolatu dutela Espainiarrek, militar Espainiarrek non eta ezkaban, izue.
Me gusta mucho de Clash. ¿Te gusta? Mujer, esposa, madre, todo eso, pues no, nada de eso. Profesora, enseñando punk, o sea, bueno, rompiendo normalidades. Una adelantada a sus tiempos y a por Chile, vamos. Eta atzora aipatu genizuen, baina gaur sakonago dakarkigu izan ere, naiz irratiko bigarren kafean izan dira Perlata taldeko kideak eta punkaren B aldea dokumentalaren protagonista, noski baietz. Musiki izan da niretako zoragarria. Hasi nintzen 19 urtekin eta joan nintzen profesora pilo batekin ibili nintzen, Don Justo Munarri izan bandako arrasateko lagilea. Eta arekin hasi nintzen 8 urtekin solfeoa eta pianoa, Esturixetan. Eta gero joan nintzen, ja, esaminetan 12 urtekin Zaragozara. Ez egin neuen Joan Arzamendikin. Bebaitza da direktoria arrasatekoa. Eta arekin, ja, bukatu neuen 19 urtekin, ja, karrera dana. Gero, guztetak gaten bebai asko, gitarria. Eta lehenengoko mutikoak etorten zienak, neuen pianoa, kanto koral, eta solfeoa. Eta ja, hasi ditzen ja, gitarrakin, ebuten. Osa, ibilinaz, denbora guztia ikasten. Eta gero, joan ditzen bebai, Francisco Escudero, eta arekin jeneuen, harmonia, kontrapunto, fuga eta komposizion. Eta gero, neukaten nien 50 urte, etorten ziren mutikuak eta nik ez nekixen gitarra elektrikoa joten. Eta joaten ziren beste arrastet musikalera Esturixetan. Ba, ikusten duzuen, Jesusi Etxebarriak 81 urte ditu, 50 urte, ezoiko emakumea puskatzailea eta baita punkia ere, zergatik ez arrasateko musika irakasle garrantzitsuena izatearekin batera. Gu ere Jesusiren pasioarekin geratuko gara gaurkoz, bihar ere itzultzeko, berarekin utziko zaituztegu eta Perlata taldekoekin izan ere, bertako musika taldeak emakume gaztek osatutako punk musika talde honek, ekoitzi duelako berari buruzko dokumentala zeinen garrantzitsua memoria eta bizirik dagoen memoria izan da daila. Muxo handi bat hemendik, Jesusi, eskerrik asko, gabon pasa. Baten, Donostira eta profesor batekinan hasi ditzen ikasten gitarra elektrikoa. Eta gero bajua. Osea, egin danetatik. Erakutsi, baina bizitza guzti ikasten ere pasa duzu. Claro. Esturixetan eta gero klasiak abuten. Baina oso derto, oso zoragarria izan da. Andrea Gator erdixen eskorbuto talakoa joten eta, auténtica, bera bere osotasunean. Inoren menpe, bera. Con lo odiadas que eran las canciones punk, baina ella es, toma, no solo no esto, sino me las aprendo. Benda. Oye, espera. Oye, esto yo no me acuerdo. A ver. Baina hori? A ver, guitarra eléctrica. Guri bemandozku musikarako bidea. Berezisa, oso berezisa, Jesusi. Si, la, si, fa, sol, re, mi. Referente bat, nik uste dut, Mondran. Me compré una guitarra eléctrica y con 50 años Jesús Etxebarria iba en autobús todos los días con su guitarra. Amak esaten zaben, esare Mondraukua Jesusetik ez basare pasa. Punk. Sí. Punk o punk. Punk se llama, punk. Y esa música me gusta un montón.